www.gatazka.info. Azken bost urteetako ibilbideari dagokionean Gatazkaren ondorion konponbidean aipatu beharra da duela kasi aurten bost urte haieten burutu zen konferentziak edo konferentziaren bultan eman ziren gertakari batzuen berri eman dugu gaur eta aipatu beharrekoa dira zeren garai hartan eta konferentziari egin zenean nazioarteko begiralek nazioarteko fazilitadorek bazituztelako konpromisoak lortuak bai alde batetik Zapateroren gobernuarekin eta baita etarekin ere eta erakundearekin. Zapateroren gobernuak erora konpromiso horiek PP-ren gobernuari pasatzizkion, PP-ren gobernuak beste zerbete guztiz kontrako jarrera bat erabili eta mantendu izan du urte hauetan. Eta gu gaur, behin hauteskunde orokorrak eginda gobernu berria osatzeko garaia sortu denean Estatu Espainiarrean, Madrilen hauteskundeen ondoren errepikatzen bat dira, errepikatu ondoren go, emaitzen baitan eratuko den gobernuari dei egiten diogu garai hartan duela gaur urte, Zapateroren gobernuak hartutako konpromisoak, estatu konpromisoan izaera zuten konpromiso haiek betetzera. Baina jakitun zein izan den urte hauetan etaren borroka armatua desagertu ez gero Estatu Espainiarrak erabili duen politika irakurketa argi bat egiten dugu baitere eta kostiente gara exigentzia hori egin arren betez dena ez betetzeko jarrera politikoa nagusitu daitekela edo nagusituko dela Estatu Espainiarraren edo gobernu berrearen aldetik. Horren aurrean, Ezkerra Abertzaleak gatazkaren ondorien konponbiderako ibilbide horri bat landu nahi du. Ibilbide horri hori iaz Euskal Herria Bilduk aurkeztu zuen, bat egiten dugu jakina, eta ibilbide horri horren baitan kokatzen da gure usterako gatazkaren konponbiderako eta espreski preso eta ieslarien etxeratzeko garatu beharreko hildoa. Hildo horretan ezinbestekoa da Espainiar legedia egungo egoera politikora egokitzea, salbuespeneko politika eta legedia erabat baztertzea, eta horren baitan presoek hartutako erabakiekin duela urte bat edo bi urte EPPK hartu zituen erabakiekin erabaki horien baitan legediaren aplikazioa bazegoenez legedi berritu eta justizia transizionalaren bidez legedi berri bat aplikatuz presoen kaleratzeari bide bat ematea instituzioen bidez. Eta instituzioen bidez kaleratze horiei emateko ezinbesteko zatkotzen dugu bai Nafarroako komunitateak eta bai Euskal Autonomia Erkidegoak espetxeen eskumenak edo kompetentziak eskuratzea. Uste baituku instituzioak egiteko bat dutela presoekin eta gizarte sozialarekin batera hiruen artean landutako bide bat eraikitzeko eta presoen etxeratzearekin normalizazio politikora heltzeko. Horiek lirateke guk aurrera begira markatzen dugun bide honetan jarraitu berreko bidea. Eta bide horretan, eta gaur horrela aipatu dut, Euskal Preso Politikoen kolektiboak errealitate berri honetara egokitzen ari dena 2013az geroztik eta 2013an emandako eztabaida eta erabakien eskutik, uste dugu Euskal Preso Politikoen kolektiboak oraindik badituela eta baduela bide bat egiteko bere eztabaida eta bere erabakien eskutik konponbidearen atalean urrats berriak eginez. Hau da, gure iritziz Euskal Preso Politikoen kolektiboa gatazkaren ondorio izatera pasa da eta borroka armatua utzi ezkeroztik eta gatazkaren ondorio den neurrian ondorio horren konponbidere izan behar du eta konponbiderako sujeto aktiboa izan behar du. Eta horretan jarduteko EPPK jakina bere ibilbidean duela bi urte irikitako eztabaidarekin jarraituz eta uste dugu egokitzapenak eginez horretan gizartearekin batera eta instituzioekin batera iriki behar dela bide berri bat. Hiru ardatzoien baitan gure usterako eman behar delako presoen etxeratzea eta horrekin Euskal Herria behar duen normalizazio politikoa.